Balzenekien hitz txiki batzuekin talde handi bat sortu dezakegula, guazen elkarrekin ikastera. Hitz gako batzuk erabiltzera animatzen zara? Zabalik! Oier Zabalik! Txita! Txita! Venga, va, motillak, mogitu orkatiak. Opa talde! Posi! Bai, hasi da. Aymar, presta tu mochila. Euskaraz denok irabazten dugu. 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 Euskarazko hitz bakoitzak gure taldea indartzen du. Hitz egin euskaraz, jolastu bihotzez. Ah!